Elgoibarko Makina Erremintaren Institutua, fabrikazio aurreratuan prestakuntza espezializatua eman, eta enpresentzako berrikuntza aplikatuari buruzko zerbitzuak egiten dituen fabrikazioaren zentro aurreratua da. IMH-en urteroko jardueran, 2000 ikasletik gora prestatzen ditugu hainbat programetan, enpresek duten kualifikazio handiko pertsonen beharrari erantzunez. Horretarako 90 lagunez osatutako ezagutza teknologiko, metodologiko eta zientifiko dun lantaldea dugu IMH-en. Aipatzekoak dira, etekin handiaren gana eta eleaniztasunaren gana bideratutako metodologiak, eredu dualaren ezarpena eta lanbide heziketako heziketa ziklo, prestakuntza iraunkorra eta ingeniaritza dualaren eskaintza integratua. Enpresentzako berrikuntza aplikatuaren eremuan, IMH-ek sarean dihardu beste zentro batzuekin batera. Honen bidez metatzen dugun ezagutza, irakasten dugun prestakuntzan eta ematen ditugun zerbitzuen onuran erabiltzen da. IMH-ek etorkizun partekatua proposatzen du. Jarduera guztia pertsonen eta enpresen zerbitzura egon dadin. Gure etorkizuna abian da dagoeneko. Erabil gaitzazu hobetzeko.